Telepizza presenta Pizzalada, una deliciosa combinación de pizza bacon crispy, cubierta de ensalada César y pops de pollo. Descubre la pizza más sorprendente. Telepizza. Hasier Santanekin, Hasier, gaur ligako lehenengo partida, taldeak itxura ona eman du, bitan aurreratu da, baina azkenean berdinketa. Bai, oso onda zigea, 80. segundun gola sartu dugu, baina bueno, esan dizuten bezala lehen hau 80. minututik aurreak arbitro pitau arte jokatu behar da, beraiek jokalari nahi juzte, jokalari oso nahi juzte, eta alde hortatik, partidun saiatu geha sartuta egoten, nik uste lortu dugula, aukera asko izan ditugula, norbaitek irazi behar balen bazuma, bueno, nik uste dut sanse izan martzela. Osake alde hortatik gustoren behar dugu endako lanakin. Hortengo taldea oso gaztea da, juvenitik jende asko igo da, baina gaur konkentzaren orka, esperientzia handiko jokalarek dituen taldearen orka, itxura oso neman dute.
Bai, bueno, inesperientzia hori, ilusioekin eta indarrekin eta aldan energi guztiekin suplitu behar dugu, ez da? Nik uste eta gaur partiduren zati nagusi baten beraien gain izan gehala, nik ez dakit, baina, bueno, hiru aukera kontatzen di beraiei, hiruek sartu juzte, guk aukera asko izan ditugu, horrekin geratu behar geha, jokalari hauek oso ona die, asko saiatzen die, egunero hobetzen saiatzen die, beraz, bueno, ba, pozik egoteko egure da. Ja, liga hasi da, urrengo astean, lehenengo bisita, Tudela noren aurka, talde ona izan zu, bueno, liga ondo bukatu zuten urtean, eta bain talde ona egin dute. Bai, talde ona da, beraiek iaz azkeneko denboraldi bukaeran ondo bukatu zuten, puntu asko atera zituzten, bigarren bueltan, nik uste, playoffeko zenbaki egin zituztela bigarren bueltan, entrenatzaion horrek badakigu numero onak etatzen ditula, taldeak oso sendoak egite ditula, bueno, saiatuko gara gure itxuraik onena ematen, egunen hasten zehar ahalik eta ondona prestatzen, eta ia, bueno, ba, susto bat emateko modua daukeun Tudelan.